Galdera latza, galdera potentea, bat aukeratzea kanpoan asko guztia izango litzake. Baina, joko du nire gaztaro eta nire bezalako talde batetara, Red Hot Chili Peppersek asko markatu ninduen, desente. Eta, garai horretan ere bazeuden Pearl Jam eta Nirvana, baina, euskal panoraman dutek agian irikizizkidan perspektiba bertako musikari garrantzi gehiago emateko, ez? Kanpokoa alde batera utzi eta hemengoa entzuteko. Disko bat aukeratu beharko banu berdin. Asko kanpoan utziko nituzke, baina aurrekoaren ildotik jarraituta niri iritsi zitzaidan lehenengo diskotarikoa Blood Sugar Sex Magic izan zen. Hasiera batean zintan, kasetean entzuten duena noski, gerora CD-a eta viniloa lortu arte. Baina diskoarek zeuzkan dinamika aldaketagatikan, instrumentazio aldetikan, zeukan energia dantzarako, ezakit. Gaur egun ere da diska bat bueltatzen naizena tarteka ura entzutera eta ñabardura asko dauzka eta gustatzen zait horiek aurkitzea oraindik ere. Hau oraindik zailagoa. Baina bat aukeratu dut eta Euskal Herrira joko dut, bai? Miren Arbaizaren Mize taldeak badauka bere azkeneko diskan abesti bat, letrak eta motibatzen dagoena. Baina instrumentalki eta lortu duten ñabardura guztiengatikan abesti horretan inor begira izan da ere. Berdin egin nahi nuke. Musikaria naizenetikan, instrumentista naizenetikan, gehiago fijatzen naiz ni ritmo eta melodietan hitzetan baino. Baina, lehen aipatu dudan Mizeren kantuan inor begira izan da ere berdin egin nahi nuke, iruditzen zait. Bakoitzaren alde ilunaren aldarrikapen moduko bat eta hori asko gustatzen zait, ez? Hori ere balioan jartzeko. Eta beste bat aipatzearren, niri asko gustatzean Deltonos taldeak bere abesti batean esaten du, Horizonte Elektriko abestian esaten du sube la música más o quieres oír las culpas que arrastras. Musikari moduan aspektu desberdinetan fijatzen naiz. Beti iruditu zait egin zuen saltoa Dave Grohlek, ez? Bateriatikan Foo Fightersen gitarra jotzera eta pixka bat gauza desberdinak egiteko gaitasun hori. Ez dakit konparagarria diren, baina Euskal Herrian Felix Buffek salto antzeko edo egina du, ez? Willis Drummonden bateria jotzetik eta sekulako baterista iruditu zait beti izan dela Willis Drummonden. Eta orain Rudigerrekin daukan proiektua brutala iruditzen zait. Aldaketa izugarria suposatzen duelako estilo aldetikan eta bietan oso ondo egin duelako eta oso ondo defenditzen duelako. Gero aipatu gainitzazke Joseba Irazoki eta bar. Eta artista multidisciplinar eta gauza asko egiten dituen horietakoen artean Tom Waits aipatzekoa. Eta, Euskal Herri mailan Joseba Ponce ere nik uste dut arlo asko jo dituela eta, bai diseinu aldetikan eta musika aldetikan egiten dituen gauza guztiak oso potenteak dira. Gehien bat eta zoritxarrez eta ez nago neta zarro streaminga. Gaur egun partida irabazi digute. CD-ak entzuteko kotxean daukat oraindik. Eta nik uste dut, horretaz aparte, viniloak tarteka entzuten ditut, naiz eta orain etxean ez daukadan modurik egokiena, estrokatua dudalako. Eta irratia, askotan desberdintasuna ikusten dut batek aukeratutako musika entzutetik, edo batek aukeratu nahi ez duenean eta gauza berriak deskubritzeko modua irratia badela. Eta hor, irrati saio asko aipatu daitezke, baina irratia kotxean asko entzuten dut. Pare batetan tokatu zait Kafe Antzokian jotzea Bilbon, eta Euskal Herriko toki berezia da, ez? Eta horregatik garrantzia ematen diot horrelako toki batean jotzeko aukera izateari. Eta gero duela urte pare bat eukin nuen Kodigo Bushido izeneko taldearekin Sonoraman jotzeko aukera, ez? Eta gaur egungo festivalak daukaten izatzeko eta izateko modua eta kudeatzeko modua nik uste dut Sonorama
gauza desberdin bat dela. Eta, bueno, horrelako toki batean ere, antzeko ere aipatu dezake Euskal Herria zuzenean, ez dago gehiegi kontatzeko beharrik. Autokudeaketatik sortutako festival bat da, eta sekulako esperientzia izan da bertan parte hartzea. Garai batean gazteagoak ginenean, gaztetxe eta toki autogestionatutan ibiltzen ginen gehiago. Gaur egun, egia da kontzertuak ikusteko garrantzia asko gehiago ematen didala ondo ikusi eta ondo entzuteari, eta horrelako tokitan, azken aldian tokatu zait Intxaurrondon kontzertuak ikustera, joatea, eta pixka bat etxera ekartzen, Warso musika kantolatzen dituen Nieseneko kontzertuak aipatu ditu. Hau oso argi daukat. Duela urte batzuk, buklean entzuten dituen talde horietako bat Kalexiko zen, eta deskubritu nuen Donostira zetorrela Victoria Eugenia Antzokira. Eta aipatuko ez ditudan arrazoiengatikan gonbidapen bereziak lortu nituen, eta palkotikan ikusteko aukera izan nuen. Nik garai hartan diska bat edo bi entzunan nituen eta instrumentalak. Eta batean kantatzen hasi ziren, 9 pertsona zenategian, negarrez irten nintzen kontzertu hartatik, eta gaur egun arte ikusi ditut berriz ere, baina kontzertu hori brutala izan. Nire diruarekin erosi nuen leheneko diska Red Hot Chili Peppersen One Hot Minute izan zen. Ez da gerora izan gehien gustatu zaidan diska, baina txarangatan jotzen hasi nintzen, eta nire lehenengo dirua nik irabazitako gainera nire lehenengo diruarekin diska hura erosi nuen. Lehen esan dudan bezala, streaming bidez entzuten dut gehiena. Eta azkeneko diska, ez baldin bada izan bide granier batean iparraldean erositako diskaren bat, musika klasikokoa edo horrelako zerbait, uste dut Del Tonosen Fuego diska viniloan erosita izan daiteke.